Aktore talde bat filmatu nahi dugunean, esaterako bost aktoreko talde bat filmatu nahi dugunean, hiru zatitan bana dezakegu. Eta gidoi teknikoa hiru pertsona balira bezala egingo dugu. Ikus dezagun urratxe urratz. Lehen dabizi bat kokagunetik taldearen egoeraren planoa hartuko dugu. Taldearen zati filmatzeko taldearen barrualdeko kokaguneak erabiliko ditugu. Horrela egin da, emaitza hause izango litzateke. Bat kokagunetik egoeraren planoa hartuko dugu. Bi kokagunetik gorriz jantzita dagoen aktorea bakarrik hartuko dugu. Bera izango baita eskenaren aktore nagusia. Hiru kokagunetik berdez eta horiz jantzitako aktoreak taldeko plano batean hartuko ditugu. Lau kokagunetik grisez eta urdinez jantzita dauden aktoreak taldeko plano batean hartuko ditugu. Eskena onelatxu garatuko litzateke. Lehenengo planoa bat kokagunetik hartu dugu. Talde osoaren egoeraren planoa da. Gorriz doan aktoreak hitz egiten du. Bigarren planoa bi kokagunetik hartu dugu eta bertan gorriz jantzita doan aktoreak izketaldia bukatzen du eta ezkerretara bihurtzen da irugarren planoa, iru kokagunetik hartu dugu. Eta bertan, berdez eta horiz doazen aktoreek, gorriz doanari hitz egiten diote. Laugarren planoa, bi kokagunetik hartu dugu. Eta bertan, gorriz doan aktoreak erantzun egiten die, eta bukatzean eskuinera bihurtzen da. Bosgarren planoa, lau kokagunetik hartu dugu. Eta bertatik, grisez eta urdinez doazen aktoreak hartzen ditugu, gorriz doanari erantzuten. Seigarren planoa, bi kokagunetik hartu dugu. Gorriz doan aktoreak begiratzen die, buruaz ez ezko kenua egiten duela. Zazpigarren planoa, lau kokagunetik hartu dugu. Bertan, grisez eta urdinez doazen aktoreek hitz egiten dute. Bukatzean, burua eskuinera bihurtzen dute. Zortzigarren planoa, iru kokagunetik hartu dugu. Bertan, berdez eta horiz doazen aktoreek, ezkerretara begira daudela, grisez eta urdinez doazenei erantzuten diete. Bederatzi garren planoa, lau kokagunetik hartu dugu, eta bertan, grisez eta urdinez doazen aktorek erantzun egiten diete eskuinera begira. Amar planoa, iru kokagunetik hartu dugu, eta bertan, berdez eta horiz doazen aktorek ezkerretara begira daudela hitz egiten dute. Gorriz doan aktoreari behatzen diote eskuinera eta izketaldia bukatzen dute amaikagarren planoa, bat kokagunetik hartu dugu, eta bertan aktore guztiak gorriz doanari begira hartzen ditugu. Gorriz doana hitz egiten hasi da. Ikusi ahal izan duzuen bezala, ekintzaren lerroa taldez talde mugitu da. Lehenengo gorriz doan aktorea eta berdez eta horiz doazenak lotzen zituen. Ondoren, gorriz doana eta grisez eta urdinez doazenak. Jarraian, azken hauek eta berdez eta horiz doazenak. Eta eskena bukatzeko, azken hauek eta gorriz doana.